Joan zen azaroaren 24an arratsaldez ohiko udal batzarra ospatu zen udaletxean. Bertan jorratuako gaien artean emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako nazioarteko eguneko adierazpena onartu zen. Aho batez atera zen aurrera gainera, beraz talde guztiak ados egon ziren honetan. Adierazpenean azaltzen den bezala, aurten ere azaroaren 25ean emakumeen kontrako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna delata, arreta berezia jarri nahi da indarkeria simbolikoan, maltzurrean eta ia ikusezinean, horren gainean eraikitzen da emakumeen identitatea eta hauen aurkako indarkeria fisikoa baimentzen du eta posible egiten du. Udala konpromiso hartzen du bere eskumenen barruan eta indarrean dagoen legedia aplikatuz, udal politika aktiboa, osoa eta koordinatua garatzeko, berdintasunaren alde eta emakumeen kontrako indarkeriaren aurka. Emakume gazte eta nerabeek sufritzen duten indarkerian arreta berezia jarriz, eta modu eraginkorrean beldurrik gabe bizitzeko eta indarkeriaren aurrean defendatu alizateko. Herritarrak animatzen ditu bestetik bereziki herriko neskamutilak azaroaren 25ean emakumeen kontrako indarkeriaren aurkako nazioarteko egunean burutuko diren ekitaldietan parte har dezaten, publikoki indarkeria mota honen aurka adieraz daitezen eta berdinsareak azaroaren 27ean Bilbon antolatuko duen beldur barik jaialdian parte dezaten. Udaletxetik gonbidapena luzatzen dute bestetik emakumeen kontrako indarkeriaren aurkako ikur izango den puntulila erabil dezaten. Udalaren eraikin nagusian ikusteko moduan eta modu iraunkorrean puntulila jarriko da. Bileran bestalde aurtengo lanpostuen zerrenda behin betiko izaeraz onartzen duen akordioaren aurka aurkeztutako berraztertzeko errekurtsoen erantzuna eman zen. Gai hau ere aho batez onartu zen.